Azken aurreko eta azken aurra da kago. Ez usteko abeak ez dakieta. Einar emango dio hasiera, bertsoari, eta hiru kankaino hauek emateko dute. Andersu zeu zemetik ez dugu txapelik. Baina Enar ez dago txapelan beharrik. Bertxotan badakizu Enare jadanik. Eta ondo pasatzen erakutsi behar ni. Jada urrengo urtean goazuen taldera. Anegingo dezue seguro oberan. Dinamika nik daukat etxaunen partera. Begira zenbat txapel dituzten atera. Ezken nire bizitza aldatu da harin. Naizta zuen giroa nik dodan atzegin. Ni joan zeinez joan zuek bardinekin.